Ah, vale, tope, muteado, te ha dicho Aden. Ja, ja, ja. Vale, hotxe desmuteo te dixo. Ahí va, ballestak. Hostia. Ballestak, baino, koetikin. Orduan, nahi ustena, dragoia akatzeo ibili o dragoia akauteun celebratzeo, nahi ustena. Ah, ona, ona. Un celebratzeo. Bueno. Dragoia irek izto nostio, mo, zio, ga? Ah, bai. Ah, bai, desento kolpi matei. Ah, vale, momentu baten, hotxe naiz. Es sarien Minecraft sarien jartala Ah, por cierto, lehen pikuna berriz pasau zitek, eh? De repente piko principala desagertu intzitek. Etzite vuelta oraindik. Momentu zaber gaur oin atzaldin bultatzen zitek, bestela igual eskago. Zerraudean, eure inventaiun? Bai, bai, eskun. Eskun hauan, ba, kajatan hain itxiala, beste batzuten egin txigo, lau zehose. Ba, batea piku falta, eh? Eskerrik asko lander rabizetzatik an, bai, ez da dela, gemetxo sariak. Bai, bai, flipantia. Ba, bai, behituko jau, separea gauze bazaude, raro gitituna eta... Ba, ez da lele baldixi esateet, pasazitegena. Momentu untara... Bai, borde aurregune antxen ditu antzea, gerta egitekan nien. Pero berriz azaldu intzala. Bai, gero berriz azaldu intzitean. Nik zazpi begi zauzkat. Da, bi plays out, berbaldima. Sobrateo juteo. Gari pila lortusik. Se lutin iduzio eta Gari tryhardera puteau. Ahí va. Initzasuaseak. Ahí va. Ender perrak eta ana topei, horre. Bai, eta hemen aldea herritar gehi indizkia bornilan aiteko ta bueno. Bai, ikusia. Eske ja oso opezio servidoria. Bai, oso tryhard egia izan da. Ta mob ranja ja a tope Sevilla ke bai. O sea que Vale, ni kohete batzu inditxan, lehen egitxan. Bai, bai, lase, cierto, hor, ibiltzako esoek. Egunaz, gaur jutean libre atxu esploratzen juteo ego bile, o ze plan? Bai. Bai. A ber, mundu estia 5.000-ekuen dient, denborek estiu lako man. Bale. 2.000-osteuneku, eta 2.000-osteun hortan, zazpi elitra zaudek. Bale. Baina, bueno, 5.000-eku pentsatzeat, Bilarko jarri laizkeula. Vale. Gaur, segun zen bakutean zazpi juten batiu, ba, ustea dolaxe jungo gehala, ba, oitzintza baina. Baita. Eta piu! Egan. Ba, nik usteet berez estrategiak egokeena izango gala. Lehenengo elitra bilatzea ikenak, beste elitrak bildu eta kaja baten jartzea. Baino, karo, baten, baina medu, aventura hori de elitran bila joan islatik islara eta hori dana pasa, ba, libre dela. Nate zan, nik hori askotan nindet eta, ja, ba, más trámite que otra cosa esoteana, ¿eh? Bai. Baina, bueno, zaren aventura bada egia esan da, ¿eh? Hor ibiltzia. Jogo batzen naiz, aurreko zerbitzarian, polkitar da ni, egalan bila, jun bila nortan da, ataskatuta gelditu, eta bat akatu eta bestia zerbitzen. Eo zer. Nora libre. Bueno, vale. Vale, ba, orentxe bertan, ari dira farmeatzen. Farmeatzen ez, egiten ari dira Ender begiak eta prez gaudenean, ba, hasiko gara, bilan. Bueno, gaztezk falta da. Arkakuzo idatzi intzoat txatin agar animatzea aldan dragoiak atzea. Bai. Nik, aldamilua askat eta, berrituzu ere bai, zeap, hauek. Sorry, hau beste egin, zena edekin begiak iten hemen Blaze. Bai. Bestelan ere arkua utziko ziote, eh? Jo, zehaz. Bai, bestela erosite, zau, momentun. Bai, joe, hor kiston perla pila ziok. Osa, bai. Erosteko esan. Ez, baina esan dik, zer ekarri berdun, pentsatzea ja izan gaula. Bale. Bai. Bueno, hemen txari gara biltzen eta aurki dragoiaren bila joango gara. Bueno, hau da, erronka hau da. A ber, joko horretzen di. Erronka da. Esto aritz begi bat inda daukak. Ender begirik norbait egin da. Ni bai, hementxe. Vale, botella bat. Vale, eskerrik asko. Genia erakusteko dek. Vale. Hemen daukagu Ender begia eta honek egite epa, soy sonek.
Eta, ui, hain bai amate, mesio. Eta Ender biegi hau botatzen baldin badugu norantza bat markatuko digu. Eta honek esaten digu non dagoen lehenengo estronjola. Eta estronjola zer da? A ber, zene daki zer den estronjola, galdera teknikoa. Estruktura bat. Bai? Aztelua bezala, baina lurrazpian dauna. Hori da. Eta bertan zer dago? Portala. Portala ne... Endeko portala dago estronjolaren barruan. Eta endeko begiak esaten du non dagoen. Adibide txiki bat egingo dut, orentxe bertan. A ber, fijatu noak ajuten dan, hemen hau. Vale? Ikusten nauzue? Bale, bale. A ber, noak... Prez, ba. Eta begia bota ezkero. Ui, beste bota, no? Hor. Noak ajuten. Zer aldea. Portal aldea. Ah, vale. Bale. Eta, puzkatu ina... Teiatu nuzet eroidala. Southwest. Vale. Southwest ingurura. Vale, vale. Haurdun, begiak norantza hau markatu digu, eta haurdun, aruntz jomerko gara. Eta, normalki, zein bai, bai. Gaztei, esen, bai. Gari. Bai, ah, bai. Begile. Bai. Bueno, kio zutako bate, bota lasai, eh? Zigarren maia zena? Ah, ni bazauzka. Ezeak, nivelak, enkantamintotzeko. Bai, a ber. Pues ni, egun da piku eukin izkian. Amen. Bai. Nola, dana gazetu izkiat armadurak eta anatopea jarretaz, eskat? Aurreun, gauzeat, nederretik etxiok kreseaik gartzeik, bitxoik gartzeik overworldea? Bai. Anizti apal lortu, bi. Nola. Bai, inberdekena de, minecart baten jarri... Eta portaletik pasara. Eta portaletik pasara. Minecart baten jumerdik. Minecart baten jumerdik, bai. Bale, ondo zio. Bai. Minecart gabe ezin dakarri, ze hemen txerrilek eta pasatzen nien... Bai, baka, nori de behiek pasatzen nien, adibidez, gazteko portalak eta itia badazak eta gaztak overworldre baskak ekartzia. Behiek bakarrik pasata, baina ne, bali maek ik ekarri, ik kontrolatzeko onena, zea bat, nola de, beste... Karro... Karretilean. Bale. Vale. Bueno, eta prest gaudenean, gutxi falta segula iritzen zait. Bai, lasai. Gaztezk eta estainu. Bai. Hombre, egon nahi, nik jak hemen nahon ure hartu goiat, zea bat, kubo bat, etza bat, eta... Bai, ur kubo bat hartu, bat, baspare. Nik hartu dut. Vale. Beste lehen berena... Zabizetako, da, nena ura? Ura erabiltzen da, dragoiak botatzen amatxe ditu egan gora, eta orain dikan elitrarik eta nola ez daukagunez lurra, ez jotzeko water drop teknika erabiltzen da, askotan. Erabiltzea saiatzen da. Hori da. Baina, normalki zerbitzarian pixa komplikatu izaten da, zerbitzariaren tika gatikan. Baina, bestela ingo duena da, inguruen ura jarri, za, ur infinitu esortu momentu aten, eta inguruen ura bota baspare, eta horre apuntatu. Baina, bueno, bere, berez... Hori da eskutxar. Ba, ez, baina, berez, honen adek, urrutetikan gezillakin, eta ni azpien sartuko nahi, sakin. Eskorakin eta tita. Onda gura hemen hartzeko? Hemen. Damien jauna, hemen dik mesez? Bale, estainura hemen dauen. Jarraitu iesai dazu. Arren otoi. Hemen txe. Hortxe, urri finta. Fenomeno. Nola da, hau? Bale. Hemen, Feather Falling 2 emate zian bate hemen, ez? Lau hazi olortuta. Nuntziok, liburua? Luma erorketa bai, hemen. Luma erorketa lau, hemen izkineko honek. Hala, batxe. Nahi eta lortu, ni ja jartasekat. Eta debaiziok, efizientzia bost, aberaztasuna iru, lutin iru... Osik guzitxat. Almena bost, unbreikin iru, mugagabea, babesa laure bai... Luma erroketa hemen ez, honek. Honek, hemen, izkinek honek. Hemen, hor, jartas askezu, eh? Bale, gaztezke esan du gutxi, espetio pixet. Bale, bueno... Rezaik etxeuk hau, az? Ez, bale, oza, beak aziratik nahi du egin edo, bestela tepe egiten diogu gure gana, edo itxengo diogu, zan ezuena, eh? Ok, bano. Igual portala topalaizkeu. Eta atotzen egin tepe. Ez tepe, ez. Artakuse izan zua, tepe egin egin egin. Ah, baita, bai, hori dein, obsidian hartu ezue, nik txizkeroa badaukat. Bai, nik obsidiana badaukat. Bale, nik janari jara hartu ezue. Ez que nik, bueno. Opa, ez tain jo. Opa. Zer esan dezu, Damian, berkatu? Jana nahikoa da, bero, non baitzen hartzeko. Esmeraldakin aldeanotik hartuko eskio tope. Liburua bago, bai. Ez, jana erositen da, eh? Urrezko azenario. Damian, nahi daipa, janaria sobran daugatetak. Ez, bai, liburua biot, eh? Bai, liburuako azaudek. Bai, berdezu, liburua eta...
Nun zaude, Damian? Vale. Liburu gamen, Damian. Batzu jainde, da beste batzuk hartzeko. Vale. Eio zue TP bestela. Hain... Einalde gori, ez? Ba, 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 noski, noski, noski. Admina gaituk, eh? Txt, al loro. Vale. Janaria zenek berdu? Neu bai. Vale, nutza be. Doia ta. Damian. Eunkian. Ah, vale, voy. Ingo. Manchak, manchak ara. Abituk. Segundo baten etxea noa, sea, obsidianan bila. Bai, hortxe usai da, xede, vale? Anare ja. Urrezko hasen daio. Asko... Bai, tanki. Egurrare hartu, eh? Bai. Egurra baino puru, espada. Egurra baino puru hartu nik Nether brikak hartu izkiat. Oi, bai, nik eta gelitu gau, oi. Vale, bas pare. Ani lur, lurrak ez da balio. Eta oe bai, batzu hartzeare bai, bai, bai. Txarraz. Zer hartu, esan dek, purkitar? Oe batzu. Portal algun jartzeko. Ah, bai, hemen bazaskat oe pila basok, hemen dika norbete gutxizik. Eta... Horre spawneatzeko ez, baino, igual jendi sartu itartin zailez, gau, endeko portal batein. Oh, wow. Endekue, Netherreko portal bat, gero ere berko ja. Delako. Vale, ba, ja, vale, ja, ba. Ja, baina alare burruken akatzen badatu esateat. Ah, azkar ja. Sartzeko, gauze hartzea. Bai, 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 nik hartu eto bat, eh? Vale, eta norbait badauka bai. Zetasko kolpea... Bai, ni bai. Pikotxan. Ender chest bat emango. Ender chest bat, hori da, hori da. Emango eta jarrikoet, bakotxe gazik ender chestin sartu nahi dezutena. Bai. Gaina, Ender Cityetan Ender Chesta datena, normalki ere, bai? Osa, bertan negala sartu, dana sartu, suizidatu eta etxera, azkar, azkar. Tiri, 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 tiri. Mm. Ahi ba, zulua. Bueno, One Piece-eko kanta jarri berko genikek. Asi da, aventura. Dragoiak atzetakoaz. A ver... Ender perrak... Ender perrak botata bidea topatuko dugu. Eidoiare sartu zeata. Bai, aupa. Kaixo! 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 A ber, momentu txo batean volumenak ikutuko ditut. Pares. A ber, batzuk zen zute, ez zatele inoizkun dragoiana, ez? Ni ez. Ez ematan ziltzen gan. Ba, hainbeste jenden artean. Hainbeste jende egin oso azkarrakatuko da. Bai, hori bai. Hobeto, hobeto. A ber, lehen hain berdeuna da, enderperlak erabilita, Stronghold hau aurkitu, eta egiten da, Ender Pearl batzu botatzen dira eta direkzioa markatzen zu, orduan. Ara junda. Adibidez, fija hor aldea. Botakot bat, eh? Fija hor gari. Espolean ikue. Etzaudek. Ah, bale, lasai. Han, ez te buskau. Xo. Epa. Ontxor ikue espolea. Bale, lasai. Mementxe gaude. Bale. Arkak usore bada torrela bezala, eh? Vale, perfecto. Orson Welles. Arkak usore bauka zea? Portala egin da bere etxea? Zekiat. Uste jabez, eh? Zaino ruti bizi bada, igual komeni. Estaino... Ah, ba, lasai. Baina, nabazo nire armadu lotxeko izut, eh? Ingo deu, cambio. Estaino... Zea pila dauzkatzu, esmeralda pila dauzkatzu erosteko armaurak, eh? Bai, noski, aprotxatu. Hori, Discorden zago destaino, bale, bale. Uste nuen etzen dela. Hemen hartu esmeraldak eta erosi dezakezu armadura, hemen, esklabu hauen tailerretan. Bai, bai, bai. Kapitalismatik esklabutzara bihurtutako herritarrak. Hemen dana da esplotazioa. Bai, bai, bai. Minecraft nahiko kolonialista da, sentu horta. Bai. Egi ja esan da. Deno gara ezkerrekoak Minecraften... Izan ezik, hori da. Hemen totalitarioak eta... Minecraften animaleak akatu, jendea esklabizau... Dana, dana. Janaria ober bazutere esan, eh? Bai, bai, sobran da gau, hemen. Nik estak bat, zana... Osea, azena xo zabat. Bai, azena xo. Nik... amasei zeskaz, zutzararen agaskak. Ez uste gabri. Osea, blazeko tubuak. Blazan. Ah, bale. Zema hauskekela esan, eh? Amasei. Ekarri, eutz pixket.
Ahí va. En una, hemen utzeskiat, hortxe. Dana egitzago. Estaño un micro auricular rauskatzu. Ya. Osea, se pasa zen hiek. Usted estaño ia saiola, beak entzuten duna, se aiteneo. No la da. Chusiño vaya torrela. Boletan. Apa, Chusiño. Es que estaño guk zure soñoa itzen do, adizon erritan. Grande Chusiño. Bai. Hola, xe, jumera aldi gonek? Oba, txuz, espaunean ez da? Hemen do, hemen do. Hemen zeurekin. Bai, horatzen. Ah, bai. Txiki, zozea erregatu, jose. Bai, bai, oain ondo ez da, perfecto. Ez. Baina bea ez dugu entzuten. Ez, baina bea itzeten ari luan. O entzuten bakarrik aizaiguk. Berez, bere mikrotik zea sartzeuan? Bai, hori dek, bai, aitzenin. Baten bat dekite peinik. Apa, Txusiño. Aventura erasatoz, eh? Ondo. Piskat eser gabe, saldi izatea, baina. Ezin ezko ez da, eser ez. Onire armaduri erreala oso, momentu batean. Bai. Inozue. Eta arku bat eta fletxe ugari, holan bat. Erresen aurkin. Arrestaino, onena ez zu behitzea konfigurazioetik. Hombre, esmeraldak bazizteka, kaput. Mikro ezela zer daugazun aukera duta. Ba, behintzat esakatzeko erregaratu jo zuen, bai, mesedez. Bai, hain nagu nire erosten. Bale. Diendeko portalea, igual, aziran, danok batea, saltaberrin. Bai. Pare bat komeni saltatzi ze, dienden plataformi sortua da, islatik, urruti. Bai. Eta dragoia ingurun badi magil. Bai. Akordatzen hau. Dano batea sartzen maia, dano zuloa botala izketa. Bai. Ezingo deuna da, igual, ba, dragoia alenua katu zena sartu bidieteko bazpare. Oida. Oso, ni eta proedigita, zea, pukitarra dibidez, holako mato. Bueno, nahi duenak, eh? Bide bat aseguratu hola, eta jakio, hori. Eta goia esan sartzeko eta listo. Oso, norbete nahi bale madua aurte ikun lasa izan, nahi zit importa lehenu oberandu sartzea, oza... Ni nahiz... Neire egitzu zan igueltzi. Simplegia dano batea sartzea, ze justu dano plataforman... Bai, eta dragoia... Plataforma aparte animao, eta dragoia botatzen maitu dano goa ziltzea. Bale. Orduan, Txusiño jauna, o Anderea, edo X, bueno, egoen ja, gara horretan X esan berko genuke ez, edo I, X, bueno, ez da X esan. Jaztea, mesedez, ropa... Bai. Estainu, mikroa muteatuta daukazu zean, Discordan. Igual nahi eta segak, eh? Txusiño aklaratzea alda joko nola han, oze? Igual jantzi. Jantzi armadura. Bai. Uste lehenu aldia dala Txusiño biltzen dala. Oze, bai. Lehenu aldi zibiltzean nintra goien bile, ja. Oe! Bai, perfecto, estaño, oso ondo, primeran. Bueno, pazientzia pixkatekin, hemen jende berri ugari dago, ordu nolagu zerbitzari komunitarioa baden, eta komunitatearen alde. Dano izan gatzuk berrisek. Ba, hoxe. Bale, ba, faltada Arkakuso. Bai, oida. Esango de, usea bezala, iradokizunez, nola izatea, anekdota bezala, ni Minecraften arrenengo aliz ibili nintzenean, bueno, endela urte pila bat probatu nuen, eta etxeteten guztatu, baina berriro gueltatu nintzenean, aurrenengo Minecrafteko mundu egin nuen izan zen Skyblocks bat. Osa, ja jarkorrea zuzenean. eta horren seriea dago, Gamer Antxiko YouTube kanalean, 12 kapitulo, Horko aventurak, joe. Ta hortik angio salto ingin un zerbitzari onta, ta bueno, ya, o sea, tekniko guztia, tope. Burnilla, urria, bueno. Ya tope. Bai, topeao. Ah, por cierto, gaur ite deunian, dragoia akatuta hori dana, dragoian akatutako beste urtegi, bueno, fuente bat eoten daba, hori bedrokakin egina. Ba, bueno, gero esango dugu. Hor, widerrak akatzeko leku horre egingo dugu. Ah, bai. Seguruena beha da, hortxe bugeatu eta pake santua. Bai. Errexen, esateat, Osa, ber, igual behin no bai jungo gaitu nun baita eta wider bat akatu overworldian danon artian. Ikusteko zer danez, hori de bai. Ein leche, hori de bai. Baina, norbaitean bai madu ja widerrak akatu, nere ustez onena endeko horko zulo bat egin eta bertan.
Errexerrexa da, bugeatzea, asike. Vale. Prinsipioz gaur, dragoia eta nahi duna egalan bila. Oidak, oidak. Eta goia guiderreko akatzeko tori dana, ja, ba, fuentean azpilan egin. A ber, zazpi ego daude, momentuz mapan, baino, zazpi baino gehiago geha, orduan, ehingo deuna da, en, batzuk bildu eta erobesteai prezioa jarri. Bai. Hau da, igual jartzen dugu, en, oeta mabi diamanteatik egoak. Baki garestia dala, baino, eske egoan apixea. Ja, ja. Exageratua dala. Bueno, mapi e 5.000 jartze uste nire hor ja libre la alek uste, jendi jutin nahi dunak, jutin nahi dunak, jundasela. Baina gaur gutxen esporatzeko jendiak. Bai. Geo batxe, hau ondo iritzen aldi maza uste, ondo ongoan, ja 5.000 zabaltze uste nin, ja egalak dauzken pertsona bat juti egalan bile iguel. Beste egal batzun bile lagun entzaten bateko, ze klaro. Bloki jarri eta jarri jutie, oegan pinpan jutie, ba... Lehen hau komentatu, igual horrena da gaur, aurrenengo egala lortzen unenak, beste, oza, beste NCT-ak bilatuta tita baten dakuta dena, horiek. Eta jende banatu, edo norbait dena ebelima du, bizitzea, bizipen hori pasa, ba, irratik irrara eta hori dena, ba, libra dela egiteko ere, bai, bat utzi, bere erantzeko akarrik gertuena da ona, ze bestela, igual... Eta hortaz aparte, hazi berri bat entza, xulkerran kontra, ez da lagu. Ja. Hori da, hori da. Ze xulkerra egiten ditzu, erazutzen dizunean, flotatzen azten zea, igotzen, eta derbente efektua juten da, eta eroiten zea. Bai. Hiltzea oso horreza da. Bai. Ja. Baina, bueno, gaur, oida, nabazo hori beste egun baten nema dago programatzia, egun baten danok batea jun, ikusteko nola dan, o... Hori da. Bai, ez dago problemika. Para, ba, bueno, portada Arkakuso. Vale. Jo, portada en berdin jo, Igual, ez du nahi tepeitia. Etxa, ez ez zan di, baina, igual, insistiu xo usta. Babe, portal bat inin berdioz, etxean ez da, limitean indu hor, txortzo. Jo, urruti hor du. Barbere, streama jarriko, eh? Bai. Ia, inventasun zea da nazauzkeat. Unbreaking 3 liburu bat, Mending liburu bat, da... Ah, ja, trampa indak. Ona. Direktamente jartzeo. En plan, oidek, honen abeaek, eh? Ina, pakia. Oidek, da... Exatamente. Bai, geho, gogatzeiz aurreko zerutaria zehiatu gintuela egiten esperientzi gerran jaua. Bai, bai, gogoratzen hau, bai. Vale. Ba, haitu zak. Hamez gaiztuk. Bai, oide, ba, oain berez ez genike berko, ze hemen burnila tradeatzen jartzen bali maiz, iotxe dituk nibelak, hola, nahi gabe, eh? Bai. Orduan, bueno, basek hau, bueno, nik iningo nike ikustek, oza, funtzionamentua ulertzeko, ze aurreko ez nien asmatu, entreke endermaitatea eta akatu inzitzetela, irire bai, gioni akatu inzitzete, bueno, izan abentu. Neri oso raro izen, oa, nik zeinean, endermaite atanean, jarri nintxoan neintaja, da, despaunia mintzian, ni. Bai. Ez neire berdina. Ez tia dulertzen zeo. Bai, ez neire. Ba, igual tik bat arrapatu zin eta fuera. Gertatzen. Sí. Beste gabe. Baina, bueno, beste aukera badek, urrezko granja, esperientzia biltzeko jartzea baitare. Bi aukera horiek hainak barajatzen, baina, bueno. Nik mini granja bat egin deza bat, piglina katzeko esperientzi granja hori. Nede rekua. Oso simplie, basikamente piglin bati tiru botatzeo arkukin da dana tortzez atxik. Ah, bai, hori dek, bai. Hori egin dezagoa nik nire etxe albun, nioak nabaldimek ibili, baina ba, ez teo zagoen are. Bai, ez nik esaten nian bat kistan esperientzi pila emateikena. Baina, bueno, berez, nederrian, oza, endian, esperientzi granja hori probatu nahi diaz, ez diat, sekula lortu itia, erdun, inai dit, erdun, hoxe ingoiat. Hori eta aurrezko granja, eta jazta aurria tope. Arkakuso barranko moguko baten, da atazkatuta igotzen aia. Apa, animo. Geo bat jesea pentsa honean hau, etzai atzei dutiko zauzte, baino, rollo, ikusi Dream YouTuberra zautu da uste, ez? Bai. Nikos. Bai. Manhunt eta hola, ez? Bai, Manhunt bat proposau bernean. Ah, vale. Etie, ongo, ba, iguela adibidez, jarri lehikei, ba, hemen di
Spawnetik, batxaiat, bat ematen etxea junberde, oleku batea junberde, da bat ezer, lantanak ezerbe, da iguel bat baten kontra, bat biren kontra, batek akaren berdi bestia, tiporta. Ez teat oso ondo esplikau, baina berez bideo originaletan dek tipu speedrunneraek, da tipu speedrunnateik, da bere bi laun, iru laun, lau laun, atzitipeak atzie intentatzen. Oie, guain bost lagun dituk, ja. Ba, baina pentsatzet hor zeitzen gala, ez? Hau da, parte hartzen nahi demenak, hau da, imagina... Bai, noski, obviamente. Bai. Ni zertzeat, idoia da bilela bere gazaga normal eta ala kaza berea... Ez, hain hau esaten, adibidez, Gari itani juntau... Hain hau esaten, Gari itani adibidez juntau, da ni da Gari ia katzea. Da, ia jatzen maiz bizi, ba, igirabazte da bestelako. Sin maz. A ber, en teoria men, iltzie... Prohibiuta ez teo esango, baino en... debekauta ez teo esango, ez jendiez hiltzeko esateu, baino en... onartzen mazuten lagunen artin alkarrakatzien guritzaik inporta. Hori, hori, hori. Jokoan esperientzi parte bezala hartzen bali mazue, eta elkarren artian horta ibiltza, ez da hori, jendia da beste norbaitei, ez da, nire adibidez, gunda, ez da nire derrebente, pipan, ez, hori ez da, ez, hori, hori, ez, hori, por zerto, zuetako bat emana zer, hau, bidetan, en, zea jartzituna? Txukun jarri eta gaina kalabaza argiduna jartzituna. Ez, ni ez. Ez du dola. Depen bat deriketza. Joder! Basen ordua. Igual, diskorrekin jauta. Txusino? Bai. Ah, bale, bale. Gizal susto eman diak. Banau barruen ja. Jolin. Ba, gainera doka dena sartuta, eh? Nau streameatzen ta guzti. Ah, bai, Linuxen gainera, eh? Hau da, gehi bai frikitasuna. Talbon, umiek dauz patoriak egin entzuten, ordu nik usten boduzu, entzuten boduzu en marxable dori. Ah, lasei. Pau Patrol, vale. Nola da zure zea? Vale, txusinio, ez? Bai. Ah, ni jarretzea ditu. Hombre, influencer. Vale, aposten a segotas. Bueno, orain dela igual bost urtez dut honeta da jolasten, eh? Osa... Tene botadu hori. Ni bez? Nik ez? Ikakatu ahi dauzetez? A ver, nahi... A, bea geinde... A ver, nik endeako nauzkadan gordeta, especialmente kariño zu ginen ditxeat, baina, bueno. Nik gortasekat, eh, oen dikat. Baitzen nahi du mesela ditzen. Txusino, zu lasai, eh? Osa, desan, oen dela bost urte, bakizu, dragoiana noiz baitin da daukazu? Sekula bez. Vale, lasai. Nire neukan aldeano moduen, nire... Hori, nire baserria, nire... Vale, eta beste hortik enitzen pasa, sekula. Vale, tranquil. Vale, lasai. Oain ingo, esplikatu ingo deu berriro, ze ingo deu, badazpa ere. Oantxe, krafteatu ditugu edo moldatu ditugu begi batzuk direla ender begiak. Eta honekin direkzioan markatzeue. Eta markatzeuen direkzio hortaraka joango gara, eta bilatu behar dugu lurrazpian dagoen estruktura bat izena duna Stronghold. Eta vale, Strongholden vamos. Barruan, izaten da normalki laberintikoa, pixkat. Bai, motel. Bueno, beti danak iguala dira, baina laberintikoa da pixkat. Eta hor dun, hor dago endeko portala, etengo dugu endeko portala aktibatu, eta sartuko gara, hori, binaka o irunaka, ikusiko dugu, pixkat hori, zerbitzariari lasaitasuna emateko. Eta behin pasata, iritsiko gara end izenako mundu batera, direna dana irlak eta hori dana, eta lehenengo alizartzerakoan, dragoi bat dago, dragoiaren kontra borrakatu behar dugu. Eta dragoi horrek... Guztiok aldi berean? Bai, dano batea borrakatuko dugu. Ordu... Arkizun jipoia mango jo. Bai. Ende batera izan da. Bai. Orduan, dragoia dagoen momentuan, hor, geho esplikatuko dugu beto, baina dragoia dauzka, poste batzuk bezala dauzka, bizitza igotzen dioten tramankulu batzukin, pieza batzukin, orduan, ingoituguna da, arkeroak garenak pieza horiek puskatu, eta behin pieza horiek puskatuta, dragoiari erasiko diogu. Orduan, arko bali maduk gazo hobeto, eta bestela ez da zer gertatzen, eh? Oida, dorren moguko batzu daude, eta dorren hoien puntuan egoten da katxar bat, orduan. Bai. Arkoak ingezioa botatzei osunean, lertu bezala egiten da, eta puzkatu egiten da. Hoiek martxan uste maituzu dragoia hoieta gerturatzen danean sendatzen juten da. Orduan, aportuen berdezu dragoia bizia errekuperatuz izan. Vale. Eta behin dragoiarekin amaitzen dugunean, hor Minecraft
berez Minecrafteko historia edo hori bukatu egiten da, eta ja aventura berria bat azten da. Eta hor jakio, ba, egalan bila, eta, bueno, aventura asko zuen. Vale, ez dakit zema denbora gogon nazen, eh? Tranquil, da, tranquil. Arkakuzok listo esateik. Vale, presna. Zula saitzu zine. Vale, tengo... En gauza bat, en diendean gaudenean, en enderrak, o endermanak daude. Bai. Ez begiratu... Ze ba ez? Ze pasatzea ba? Berria esatenok, lurrea beira jun, bale? Daude pertsona jau. Arkakuzo dauka, zeik. Bale, arkakuzo hori... Zeango jau, ontsen hau. Bale. Bale, bale. Bale, arkakuzo ontzate... Bai. Bai, armadura bila torri neuk. Alare, zea komunitasua potzure gundega. Bueno, bala zai. Hemenetzio esmeraldeia. Burnille pila dao, eh? Bai, hori dalek. Ontxingo jat, momentaten. Gara, itzklapa eta guztiekin zauze, eh? Ah, Superman. Baizu nola lortzen da nordia. Kapa. Zure harima Microsofte izalduta. Ja, hori egia, hori egia. Kontua pasatzen. Kontua pasatzen dezunean, ziara, Microsoftera, kapa da egitzu. Ah, bai, eh? Nik ez daukat ez pasa. Ez ez pasa, ez ez pasa. A ver, nik Game Pass ultimateko eta Xbox Series X, esango txut. Esango txut. Aparka, kuso. Kaixo. Hola, hola, que hace? Ahi bestio entzuten. Ez dakiz Discorden, no? Twitchen ondo jarrita diodan edo bakarren nire entzuten zedan edo guztiak. Armadura nik erosiko edo tarkakuz hori, ja? Vale, zuek armak erosi. Vale, vale. Oa, vale, behatzi tartzona, vale. Tope. A ver, bat. Geatu ja, zea. Vale, gari egala amateu erosten. Ez, punkitarra idek, eh? Bale, nik ezea erosizoat, armaduri erosizoat. Vale. Ah, vale, orduan zein da omen baita, eh? Orduan, espata da olako hau ze erostin. Gaztezk zan. Bai. Diez baiten, duel. Bale, orduan espata hau gertu, eh? Ez, zaizu entzuten. Ah, ez zaizu entzuten. Ez, arkakuzo egin. Arkakuz, hiri bai, eh? Ah, hiri bai, hiri bai, hiri bai. Ah, tope. Bale, hoi bat jarreta loin. O administrador ya una meses egun argiz. Bella está, egun argiz jarriko du administratzaile bat. Lo inda. Arin intzak espati irostenen auta. Vale, lo sei. Auxer. Analog, oidek, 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 analog, exactamente. Ekilizkoa. Eskutu bat, engozo bat batia. Bai. O neria eman jok, eh? Ni que sis, berko. Ni san jolestena. Hostia, nahi gabe... Arkakuzo, ahi ba, arkakuzo espata. Tope. Nik eskutu bat intzoat. Horretik. Perfecto. Osondo bai, espata bidea egon dutareko segu. Janari jare basek hau lori, urare bai, vale, perfecto. Bai, ni tope natxiok. Oidek, beti hombre tope. Bueno. Bai, dano gamen gea, o bat ema faltada. Segundu bat, eh? Esmeralda hor txila eta. Vale. Vale. Orson Welles. A ver. Ose, ze... Ramankulu poleta eraikin nuen horrez. Burni granja... Oia, eskualtza azala. Kistona e granja hori. Barbaria e puteat. Kisto pila ematik berez, eh? Bai, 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 bai. Toi baino, efikaza pixkan ondi jaua basiok, baino, endeko end portal... Osa, portalak indadek eta ez dian, eh? Baspare saturatu zerbitzari ja. Ya. Yeah. Vale, vale. Danau, listo. Venga. Bai. Bueno, va, ba, begi bagotako deu. Bueno, gutxo era badakigu, baino, a ver, ahí va. Bai, fijatu garikin danok. Han ikusi zue begia nola hartzen dan? Bai. Han. Vale, va. Buskatu egiten da. Ba, orduan direkzio hortan jun bergea. Vale, va, guasen. Torri danok. Así da, aventura. Portalaren bila goaz. Bueno, bidetik joango gara. Me etxeago vale. Bidetik. Hau Damianen, hoi da. Etxeago bidea. Kontu zamen, ze momentu baten zubi badao, eta... Ero izkio... Ontxe da torren. Lehenko aldi zauki pasan etxean, eh? Ja, ja. Eta sardoan. Epa. Eta salto basuan, etxean zubirik. Ba, saltu hortan gubili itxean bere garaxen, saltu inpasatzen. Hemen txea, zubia. Iker dani, onaldea antago itxean. Bale,
Ender behi gehiago indituzu ez da, Baspare? Ni beste amartza euskera dezkun, da batzui reparti bire guztiak dintidizkotela. Vale, vale. Hombre, ekain dator. Vale, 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 vale. Injok tepe. Bueno, biak tepe ilaizke. Ah, vale, gila, bire admindek. Adminda. Por cierto, esan berdeuna da, gaur, administratzaileetako bat, lan asko egiten duena, merrodo zerbitzariarekin, dalea bingen jauna, etxean daukagula gisaixoa, gaixotxua, dago bitxitoarekin, bai, tokatu egin zailo, eta hemen dikane digu biali bai. Animo guztia, eta hori, ez, ezta? Gisa bat, lau, lau, lau. Ze gaina gaso onda diendeko mundua bai, hori da. Sortu bertzan eta beha jardun da bai, bai. Lanean. Danok, txen, batzuk atzetik anutzitu gula, eh? Obo baldo zen. Bai, bai. Bueno, itxon, itxon, ez que danok bidetik gu ez. Nungi ah, itxon, itxon, segu bidetik, ata, ni barkatu. Bidea, hori, poliki jun. Etorri atxaka, etorri atxaka. Ar, geldik, atzien zautena, txuzinio, geldik egon, geldik egon. Amen. Vale. Bestiko nietorri. Etorri zaitezte, aurretik antzat, nerekin etorri, nerekin, hemen. Bideetik jungo beha, bai, hobeto, barkatu, eh? Ni ja automatiko, ni joan zuze. Baina, zuzen jumardi hau, ez, bidetik, ez? Bueno, etxer. Horiz taki una. Bai, nuntza dut ez, koain txe bertaz? Lava potzu ikustat da usta. Ze lava potzu. Gu bidinga txaudek. Bai, bidinga beha. Ordena da grabili, mesedez. Bai, F2. Txadek, minus eunda laro tamabost, minus berrota zazpi. Ah, berrota zazpi. Bale, mentxe bertan, orduan. Vale, ah, inerekin hau. Ah, inerekin hau, ta. Ez. Ah, ez. Ba, mentxe gitzadek, no? F2. Minus berrota. Nuntzabetez. Minus berreun, berroita amabi. Minus berreun. Zema dago, zetut el dia, ben F2 emanda. Bai. Eso se... Gala, ego aldera, ose? Ze albuneon bertzeat, eta ber... Nagu gare berrogeita... Hora horrein, ez? Txuzina. Bai, bai. A ber, nuntza dut ezuek. Bara, oie. Ah, hemen, hemen, listo, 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 hemen, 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 hemen. Vale. Ah, bidei jarretzen ari zineten. Bai, karo. Ba, ez, geho bidetik pasagaituk areaka, baina... Hale, poliki jo, jundi azken buk jungo naiz. Vale, eta... Inorrez daien... Vale, a ber... Shift emanda korrika, jun. Etorri juntaizoa... Bueno, kontrol emanda zuek. Suspekain, hi faltaiz. Hementziok, hementziok! Bale, bale. Hementziok, da horri. Bale, bale, bale. Bale, bale. Bale, bale. Bai, bale. Egon, begixe gota bai berriz. Bai, anan. Begixe juntautakun bota beti begixe. Bai. Puskatu intzeke, hementziok. Bale, hemendik han esan dik zuzen, eh, sola? Bai, hemendik. A ber, torri lan honere, nire ikusten jasue? Lava potzu aldea. Bale, oidek, lava potzu aldea, bale. Jantzi urrezko kasko batero. Bai, hobeto. Bai, haitzekat, baina, bueno. Vale. Pobri ez ara. Bai, bidek. A ber. Hor mendia asko zioke, hilo inberko jo mendiak, eh? Ja, bai. Igual, hemen eskubita, oza, eskerretan torri? Ai, esker... Bidea segidu, eh? Bidetik ero ya uretan, ya atzesa. Ah, bale. Guazen. Hemen, eskerretatik an ikuste gaizue, eskerretatik hilo, aldapa gutxi daola. Hilo, txeko rexo. Eta bidean itxengo deu, bale? Xuspe? Bale. Eta gente. Vale, a ver, hemen bidia... Vale, ah, bidia xio justo hemen da. Vale, vale, vale. Mira, txien bidia xio. Bueno, hori leno zan den dena. Diendean ez jarrun behira zai, enderman nahi. Endermana bak ez dute, beltz altu. Erra jamaten. Bai. Ze... Atzetik azte bat zaizkitzu, eh? Vale, danakoaz elkarrekin, ez da? Aritzi iso, azkena? Bai, ni azken itxik. Vale, vale, vale. Falgaiz ditudi. Bai, pixkat! Vale, a ver. Opa. Itxe zun berriz juntau batu eta berriz juntau egu begitxe. Bai, bai, bai. Berez, 1500 baino lehenu atopatu berko benik ez? Ba, benik anbaziok. Bai, 1500 bloke baino gertu egon berdu. Bale, hemen barko bat baziok. Ah, hanpari anzaziok. Bai, hau Damianen etxe aguaz, bide honetan. Vale, etxoin. Zartu lasai, no? Ez ez, dano segitxai, dano jo. Hemen, egur pixket hartu da... Nik ba daukat barko baina zu, Tori. Barko bat hortxe. Baina bat baina baxo bertitxeu. Ba, ez, baina lasai, lasai. Guzko ya ber noka jun berdiun. Vale. Ze botako haute, hemen? Hemen uretan botako haute. Bai, hortxe, perfecto. Dano gode, bai, ez da? Barkutiko... Bai, lo sei. Enik gaur, etxera zeatik kriston laga zaude. Zein emantzik.
Lontzeko zen, azkara jotetan. Jende asko gola, eh? Bai, baina inok ez baukazute laga, eta nik bai horre mozkatzen, no? Ez nire mandite, lagazoa. Vale. Bai, bueno, begi... Bai. Bota zuten begia. Ez, boi, eh? Ba, behitu aurrea. Ui, han... Damienen etxetikan aurraka, vale. Etxea, aldea. Ah, poskatu indek. Vale, bat eman erekin. Barkua bauzkatzute. Bai, bauzen. Damienen etxea. Ni norbaitekin. Bat eman zantan erekin baita. Bai. Epa, bai, txoi, de berni uste edo ez dakit zein den. Vale, atatzeko shift. Eskuineko klika. Eskuineko klika. Bai, barkua. Epa, vale. Zena sartu, a ver. Baina vale. Geho berriz itxasotik jarraitu berko deu. Bai. Bueno, vale. Ah, nahi, poskatu intzatek jende. Danok, eto dira. Eskuineko klika, jo, txuz. Ez kergo ez eskuineko. Vale, ya, jo, barkatu. Barka. A ver, guazen, hemen dikan, Damienen etxia ikusiko deu, bitartez, bituze polita den. Oso, nik hemen kara tengo nuke. Bai, bai, bai. Txukuna, ja. Oso erra, ega. Bai, bai, elefantizu. Ego, guapo. Ah, ekistu nada. Barkua rekomendatzi zuet igual hartzea berriz, eh? Bai, hemen ureta, ahi ba, ureta hori nok, oponi. Bale, hemen beste barku bat, baina Damien nada. Bale, hartu izuet. Bale. Damien hartu izut. Bale. Ahi ba. Bale, ender bat bota, ender begi bat, oze, nik ez dako, eh? Buskatu zen. A ver, bat. Nik. Sei, onian pixket. Vale. Ni tontoa naiz, barkuan nabil. Oinez jula izketenean furgainet. A ver, bat emasak gara egin. Ah, karo, usakak. Bai, enkantamentu hau. Bai, ure dekainetik. Damien berdezu barkua? Eguzki aldea guaz, ez? Artu. Bai, baina egon zai, ez erten baiatik. Vale, ben txok. Txen, nola deka, guain? Boga, Marinela, tu, pu, gitarra joberko ban hor, Plan, kanta heavy bat hor. Yei! Aritza, o... Hola, entrena balitzu bezala hori. Jesu Kristo. Bere bi. Zea, de, korta, de, ki bronka otatzen, ni, hola ez egiten, ni! Arraune, ni, korta! Agarri barkuan sartuko naiz, Bai, bai. Os lentua ojutezia. Estropadak, bai. Ni hori jo. Degixo gota baiat. Bai, a ber, pokitarre botako, han. Bale, pixket eskerrea, bai. Portal aldea. Bai, mob granja aldea, bai. Haure, eharra arainkuntza. Ah, arkuzo hori jekin, arki, ondo elegituta. Ostia. Bale, portale, zan, hau, mob granja atik nao. Bale, hortik segi, direzitxo vale. Hortan, euskire egun. Aure... Euskize baino pixket eskerreo. Bale, perfecto. Damien, haure esplikatuko zut nola funtzionatzen duen beste baten, lasai, ez da problemek. Ondo. Oso horrexa da berez, bere funtzionamentua eta konstruzioare bai, baino, demora, berdu. Igual lehen berko diauna hor, onena ez portala jartzia esperako tokien. Goian? Ah, bueno, baino geho, ez tiki importa, ez tek asko tarratzen berez. Barku bat, geho hori. Egu edauzke unien ez egiten. Hoi da, horra dikar, han barku bat. Barko hori maho betxute honok. Bai. Itxasontan ibilitzen. Ni itxean, ez? Bai, huel hemen... Hemen ere mazko ibili. Ez iego aldin ibilitzen. Uretetik jungo gaituk eskubi aldetik? Igual? Bale, Irlan eskubi aldetik. Bai. Bale, baina batetan lehen berko ikilazte. Ez, magia noiat. Bale. Eizak magia, favorez. Bai, admin jaunam, ez ez? Magia. Opa! Apai. Nala, venga, tira millas. A ber, nun gaude? Mila bosteun, Berez ja gertu, merko benuke. Berriz gota baiat egisea. Bai, abar, txain, nuna ho? Bale, angulu asko aldaudeka. Bale. Zur. Ego aldea. Bale, ez da irla bat, azike lurrera jungo nintzaken ni. Zain beste aldabada angulu esan nahi du gertu. Plasen zaien batzuk. Bai, oidek. Bueno, ikasle, oraintxe bertan baten bat ikusle bezala baldin badago, eta ez baldin badu eser ulertu, lasai, guk ere ez, broma da. Oraintxe bertan indeu, estropada txiki bat, indeu, Damianen baiatik atea geha, eta indeu, ba, zuzen bat, berotketa batzuk. Torentxekoaz, estronjolaren bila. Eta, hoxe. Arba, segi estainuta dauden alde horta. Vale. Ni suspekainen atzetik, ez da? Bai, hori... Suspekainen badak, nola goi esen, ez da? Nik ez dagat ideikan, ez dagit, ez dagit. Vale. Esto, Pukitarren atzetik, hemendik. Zorri da, no? Hazin edo kapitaina. Pukitar. Oh, koño, hau bioma... Oh, bakit jan nun daun bioma hori. Nahi nun jakitea eta. Hau, taigabe. Hau. Taigabe, kao? Ez, baina hor, kobazulotako ze horiek, okselotea. Ah, vale, grounds, probably. Oh, ya.
etxeako nahi bat da oxelote bat. Hauzki dira, mongiak. Bai, bai, bai. Bai, taiga du izan, bai. Dan osatu ustez, da? Bai. Ni bai. Bale, bale, bale. Eskutatzeti, baina bai. Bala, segi, hemen... A ber, minimapan puntu txuriak pertsonaria. Orduan, en... ikusiten dira. Bueno, nik ikasak, minimapai, nik hardcore nauk. Ah. Ez de fulemekar. Minimapai zegoen ikeren. Ondatzen bezala lehen txegoen. Pelotai bota ez zute? Hoi bota bai hau. Bai, a ber. Egon, eh? Atzea, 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 atzea. Atzea, bale, hemen dek, eh? Isla honetan dek. Bai, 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 atzea. Eber, gertu den berdik, eh? Azken... Momentu baten, ja... Estronjolan gainean zaudenean... Aitu, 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 aitu. Arria bek estronjolekoak ez aldia? Ez, ez, ez ditu, ez ditu. Ez, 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 ah, bale, bale, barkau. Kistak ite, baino. Nora bai ez? Epa, epa, despizatzen. Bara, lakura da, no... Lak, bai, lakura. Lakura duran zen, nik emegutako nuke beste bat. A ber, basik, eh? Bai, basik. Eritzea bilizu azten. Atzean, gaitu, nahiz. Enkantamendu dut. Bale, lagun bestaldea. Bale, ba, urganean ze, oinez bilila izket. Bai. Ni Jesukristoren atzetik, noie. Bai, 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 bai. Zuege teorian, nere atzetik... Bai, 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 Jesukristoren atzetik, jesik. Jesukristoren txuri, kasuela. Hemen ingurun izen berdi ja. Nik uste hemen, bota ezkeo, lugaz pira jongo dela. Este, noa junda. Apostua. Bera putxeraz. Noa junda. Bera, bera, bera junda. Seguro? Vale. Ez, seguru ez, bineo. Ez, ez, ez tek bera juna. Hau da, justu, estronjolan parean zaudenean perlak egiten duna da, zuzenean lurraspira zartzen. Bai, bai, bai. Botako bat, eh? Bale, nun nago, suspe? Hemen arrian gainean. Bale, ar, bota. Gar. Ar, ona etorri, dano. Honeak etorriek, eh? Ona, bai, ona etorriek. Bai, lakuan tartian, enberdik, hemen dik, izan berdik, eh? Hemen izan berdik. Hemen dik, izan berdik. Ar, alaren nila lurrea, jomunitak, eh? Ara, ja, lurraspira, jomunitza. Bueno, bakizu zezateken, ala. Bakoitz, aia. Banitxa bera. Baina zulo bat, zulo bat. Ni suspe gainen atzetin nitsik. Ira, alare, esaten zutenak berak ez pikatzeko, jartzen maldin baza bi tartian. Hori da. Inda jeke, eh? Bai, bai, bidiko zuloa inda. Ureta eritxin auk, eh? Ugetar erne hor, eh? Porque... Ja, ja, igual ez tegidea hona izena, bas. Hemen azpian uraziok, eh? Iepa. Ala, bai, bai, ura, nire ureta, jau nau. Ezin dut zulurik egin. Botazte maldi ba naiz, gari hor. Ai, bai, bai, bota lasei, bota lasei, ureta eroriko zea, lasei. Torri, torri, torri. Ale, bota bai. Ufa. Ba, bai, asunto txarra zio. Ura gintxun godo, eh. Bai, ego ez bota, eh, ez bota igual, gora joko nauk. Bai, erte, bares. Registratzeko nola zan komandoa. Bingen, ikusten emaitza zuzenekoa. Bialdu laizketzu komandoan... Ez bota guain lurrea, eh? Ez okurtu ere botatzea gino re, hon zulo onta. Ah, ez bale, horri aldetik gin berda. Opa, zerretzaretik anbotan hau. Bai, nahiro bai. Nihiroi da guztu ditzen nahi ditzen. Dano gai gaitu botatzen, eh? Bai, ikakatu alerte gehim. A ver. Bale, barru nahu berriz, eh? Pentsatzen. Ni damirekin dauz, nahu, hemen. Ne, bale. Ah, bale, hemen nahi zate, bale, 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 ala, pal zentros. Nik ba, auskatan tortxak, eh? Eta zein biako bineuke, oi? Uretara zein baga joan? Baina, egon, ez que ja zein gatiuk. Ez gatiuk juntau. Separan gatiuk, ez? Danok eman itxabek, ez? Txuz, atera zerbitzaitik da sartu. Ze, zauden gonbidatu moduan jarrita eta normal jarriko zein. Bale, bale. Hau da, erasoak ekiditeko. Bale, segi suspekaini. Unaz, ez da? Hemen da, hemen suspeken hemen ikan. Segi bera aldo ezu lotik. Bai, iratzen den itxak, iratzen den. Ni argi jajartzen gugunak. Bale, bale. Bale, banau. Ez da egiten nada, karo, diagonal honetan galdungo dugu referentzia, jai dut. Urruntzen nahi geha. Zulo bat... Amendik, amendik. Intzako las iru berriroko zulo bat, eta batazak bola bat. A ber... Antortxa lagun, antortxa jarraitu. Hemen berriz, txun, hau da, hau ez da lehenako urberdina, eh? Eta txuz. Bale, txuen, ingo jauna dek hemen, jota... Zulo bat, ola, pixat handi jain, eta bota azazue bat. Ostras. Egitoko naz. Eta, atea hortikaz. Barkatu, barkakuso, barkatu. Kontuz,
Vale, esto... Sone, perla horietako badakasuna, botaz azu hemen. Momentu. Ni basau, ehat, baina... Nik ez dut. No, no, botaz a... Alko gitar, jon izkin, izkin batea, baztertu... A ver... Bota. Ara kakundek. Ara, ara, vale. Ara jundek. Vale, mendikant. Kontuz, seakin. Ura, zio gemen, eh? Bai. Ah, bale, txiko jatik. Ni gauza aski daño isilik gau ganaiz. Zer, estronjola jaik uste eta. Ah, bale. Azke nao, eh? Baina isilik gau ganaiz. Otza nola iroak. Nola ikusten zu, ha? Mapak, mapakin ikusitek. Ah, kexo, tasio. Onget horri. Hemen txegoaz, estronjolaren bila. Ez gaude galuta. No. Lekuak bilatzen ari gara. Hola, tao. Por sabes da. Oiga. Sea da. Ay, va Dios. Sea berria, ya, bioma berria. Zona berrira. Bai. Bai. Oh, bai igual la prechatzea da oxelotia arrakatzeko. Hemen, hemen, a ver. Kontu zer hori gabe, eh? Bueno, erori nok, ondo. Vale, bueno, bueno, lasai hartu. Lasai hartu. Gaztez, berbaituzu kleia en bioma hoetan lepo goten da. Urrungo baten etorrita hartu. Zer da oxelote? Bitxo batzuk mauko. Alako salamandra mauko batzuk dira. Esto, botazu ezea perlito bat? Zei aurrera dano. Zartu. Oh. Nik esan honuke hemen nikan gertu izan berdikela, eh? Suspekaini segiu o atzaia, ba? Ba, eskiz da egiten ni... Ni referentzia galdu dut, ja, eh? Arkoba barruan bota. Beste gota baiat. Baina nuna, atzea! Atzea, honeak entorriek. Hemen dikan, honeak entorriek, honeak. Atzeaka ez tunelean atzeaka, bera jetxita. Ah, bale. Baina, bai, atzeak bera. Jaztez, bera jetxita. Nor dago izketan? Ez que, jendiek uste dut, baina ez dekin nor dago izketan. Hemen dikan bera kajun berko jo, nik uste. Nundik? Ai, txoin, hemen azpilan zage joziok. Jo, ze altura tan azaltzen den estronjola bain bakiago? Iepa, eh? Ondo zailtzate, alturaz. Hola, neu be, Aritz? A ver... Ez nahiz administrarian trampa egiten nahi, eh? Minimapan moda instalatuta daukaten guztiak ikusi lez. Oida, administrarian ez beste trampa mota. Ba, ni ez diapa ikupar. Eta mantenduta garbi ikusten. Txariak nori egin, dana, dana. Ikusi opai, nizte ikusten da. Arkizatu estrukturak format xat ezberdin jaukitzen dutela. Eskubian, itxaso gazpian dago, arkizatu. Karratuak moduan, U moduko bat egiten du. Ah, igual, on, behero juntziatela desartu inda. Bai, altura honetan jaz da agertza. Vale, osa, gora goa, gora. Bueno, bota, bota, perla bota, gari? Ez, ez, neria poskatu indek. Ah, zein jauzka perla? Nei iru gatzo zizteg, eh? Bueno, nei nondik egin gatzo zatik, baina ez da ez. Vale, nire bota baiat. Nik ender perlak ama lau dauzket, eh? Vale, vale, vale. Ar, basi, ga? Bai. Hemen bera! Ah, ez. Gaizki hota, ja. Ukin bota, Bola, bola. Ona. Ikusi da estena jundan. Ez. Orduan bera jundala zeurazki. Usteiat, ez. Usteiat, UWA. Ar, berriz bota bat emendik, beste bat. Bai. Bai, ara. Gorak ajundek, Gorak ajundek. Bai, gorunza junda, bai. Bai, a ber, torri, emendik, eh? Arduan gordo dao, eh? Igual sarrera, zio, goro? A ver. Kontu ze hemen atzin, seguramente ure erutxo peligrosiok. Ez? Argia jartzen jun jendea zeiteko. Bai. Listo, a ver. Altura ontatik egon berdik. Hemen zombi bat aitzeat. Hemenik izan berdik. Ura aitzeat hemen. Hai. Eta zombi bat. Gartua, kontu ze bidetik jun. Eskuinetik daukazu eskuinetik. Hemen ure. Hori. Hemen ura hasteik ez, eh? Hemen klei ziok, eh? Beti unu antorri nauk, eh?
Bai, bai, bai. Ura besteik ez. Bai. Vale, lasai. Vale, lasai. Ez esartzen dame. A ber, hemen... Beste zona bat egin ternauk. Baina hemen etxekipi. Hortik zesan entzuten da, bai. Bai, ikusten modua, non zondo. Bai, behiratu zak, bazpare, ariz. Oida, oida. A ber, ez da ongo zerbait raru, A ber, momentu baten, hemen betu behat. Oso ikusten dut emetik. Ni harri jakatzakunak, hau nahi jundek. Ah, pop gitar uretak unaiz. Ba, baina ez tiade zei guztan. Bale, ezkerrea markatzei baino jetxin bertzeate asko, Ezkerrea... Ezan hoxu ez ze alturatan dauden adidez pasilluek, minus otabeatzi inguruen. Vale, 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 vale. Ah, jo, i tope. Jo, ordo noso... Oso behian dago. Bueno, mendik itxestik emberak. Tegi ukari idanei. Ba, itxen. Baten bat argila jartzen jutia. Nile partez, txane? Ni txauzkat asko, baino. Bai, nire ez, baino. Ja, nire ez. Bate denau. Nik bastante dauzkat argiak. Guk bisket eskubire gari. Oin. Eskubireka! Bai. Aleaka. Bale. Jo, ni tornez koñatu eskale bezala, Diko, etortzen dena beti afaltzera eta zer ardoa bezala. Epa, epa, epa. Epa, epa. Lase, lase, ez ez. Ura! Hemen ura zeo, aki. Ura... Bai, minio, txoen ez, ura justu-gustu pasatzen dugu, Ostra, ostra, korrumpiak eramaten egin hau. Bai, txoen. Txoen, libratu ati aski ez ziutatea. Bai, txoen, txoen, bai. Bale, jaztraka. Hala, guztio katzaka. Txoen intxingoet. Hala, pues, hor. Listo, itxita. Hemen nikan. Oida, sospekan egin jarraitu, Bai, ez da egite, oza, ni... Ez, baina minus hogeita behatzen dago merde, oza, que... Minus hogeita altura nio jetxe berdezuta. Ni argila jartzen gugu naiz. Zei, zei, bera. Tano katze... Bale, oida, venga. Oida, denak... Ez daño. Beste kanta eta ez duerdeu? Aijo, aijo... Aijo... Aijo, aijo, aijo... Lepas. Epa, epa. Ez dakigu... Zei, zei, danok bera, Ez dago joleko da bia bidiatzen dago? Txen, a ber, txen gauza bat. Ez que, pikatzen duten ean... Bultzatzen balde manan zute, Oh, diamantea. Bale, ez da zerrez. Bale, minima pan ustea librerixe ikusten nahi nahuela, ja? Diamantea, bat ematek. Bai, nik lehen bizikoa. Txene, zera, blokea jarri behar dizuet. Ni fortuna za bat. Ah, ja behan du. Bai, Ah, joe, bale, pues jazta. Este problema. Bale, ja bagatxau de mapan ikusten nahi nahuela. Bai, a ber, bain saltatu berdik zeak, logruak. A ber. Minus amabi... Eskuire bisket. Ui. Bisket, bai, bloke batzuk, amarba blokeo. Vale. Daia hortiztu zen jetxi aiatzea duk. Epa! Nengo zerbait, Tengo izut. Bai, tepein duzu, neure ganain. Vale, bineu ez da... Vale, izan. Baiz, hau beste... Azkena, no. Hemen, estrutura haude! Hemen, mainshaft, hemen, haudek, estrutura? Ba, sartu... Ah, bai, arrazoi. Haudek, estrutura? Haudek, estrutura? Haudek, estrutura? Bai, haudek, estrutura? Zer dago sabor dielu? Bueno, kofriak, ze, bakotxak harrapatzen duna, eta... Bai, baina, a ver, honai. Baina, hemen ordi eguel oso loko jutire esteko, meniaz. Ez, galtze mazeate gero, ateatzeko... Horreatipa. Bueno, koordinatuak pasatzia da bestela, Ja, baina, dano batea jutire eguel esan da. Vale, a ver, etxoen, suspe. Bai. Ez que nik uste du estronjol bat, eta nervioso gartzen az. Bai, tranqui. A ver, baina, kofretan ze ongo, zerbait oso... Diamante batzuk, edo nahi ditu. Ja, burdinezko herramientak, eta... A ver, sartu eta eskara hauetatik, eo, zulot ontatik. Oiba, ze harra, ahi, estronjola. Liburute bide, txak. Antortxa daukan eskara eta tijetxi. Bale, nik ja antortxik egin ez dagoat, Bale, danok, favorez, sartu batzu. Sartu bat duelekun juntau favorez dano. Bai, ikusten zentuzten nintzatzen, boi. Hane hemen ez da jiran ondo jarriko naiz. Epa. Zulora junetak geldik eratu. Bale, metxena, txek, epa. Ikakatu asombi bat, ikakatu. Hola! Zinez jaitzi? Horain. Bale, oain, eskuduak altuen eraman, Baspare. Bai, lagun bat ekarri. Gari nuntz... Creeper! Creeper. Este, lortzen ni! Ez da, ez da, ez da.
Ez, lehen gari, gari, itxoin, itxoin. Vale, pogitar. Antortza hartu dituk? Nik hartu ditut nahi gabe. Nik hartu ditut. Vale, argitzen. Bueno, si nik ez dago bat dakat, eh? Nola eramaten eskutua? Eskutua jarri berrezu beretoki jan zean. Vale, hemen, guazen, suspekan nizi egu. Vale, torreanok hemen ikan. Dano batea. Bai. Puntanok. Ni suspekan nire lagunduko ziot, beste creeperren bato... Berka, berka. Lazai, lazai. Epa. Vale, hemen ez derrez. Vale, Venga, vuelta. Venga. Onda, ingote nada, bloke bajarri seana, nederrakana, jakiteko mendik estala. Vale, vida. Hau ez dugu, hau esploratu dago, vale, vale. Pues, atzea. Vale, berriz juntauan lekure, da beste, zea, oin prodigi segiu. Venga, vida. Bagotxa bat. Baitxan, atea puzkaten goitut, zea. Bai, atzat berriz horiek. Ah, dirudunak. Ah, aztea puzkatu. Kofrea tati gauza gartzen abaitu zute. Bai, lasai hartu. Lasai hartu. Ez que tokaet beste biomikin batea eta zenbait gauza puzkauta zaudek. Zer nire joiot? Bale, mene... Mene ez. Bale, nik hemen dikan argi bat ikusiat, eh? Ondon, men, ateontatikan. Men. Ar, segi, segi, suspekan joan. Gutxoan, eh? Jendie zea ziogeta. Men gau denak, txuntxo. Ba, nire zuen atzen itxok. Ba, bale, bale. Hemen itxok, hemen itxok. Nik horratzen argi bat ikusiat fondo baten. Pentsatu nire, espana erran nahi zitu. Amendi bera, amendi bera. Mateik eskera bastante zaduketa. Nondi, nondi? Segi prodigiti. Monta hode, eh? Ah, antortzak. Idoia... Idoia ikusten mazute, idoian parea. Ikakatu hemen, akatuek. Hemen gauza pila bat, zaduek. Ahi, linda? Bai. Nik etxekatu. Epe, gordo. Txain, txain. Igual hartu inberdia bazpare, ez? Bai, bai. Hemen beste eskailera batzuk, eh? Txoin, txoin, txoin. Azkar... Ups. Zerat erten egin dula, eh? Bai. Bai. Jokuti erten egin di, bai, bai. Bai, bino... Ez que bere gauzak hartzea komeni da, eh? Bai, bai, hartu. Ez dakak kajaik eta zerrez. Nik ez. Hemen kofri bat egin daua. Elandu, elandu, elandu. Bai, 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 bai. Bale, bale, txoin. Gauza asko zauzkan, egon, eh? Bagotza egon geldik. Ez que ya ez dakit zer den beria, zer den eria. Hemen zombi asko zetorrek, eh? Banoie, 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 banoie. Lase, lase. Bale, Gari, zuk hartu ditu zudik akatuan gauzak? Igual zoze beria. Nik hartu ditut gauza pillo nahi gabe. Bai ez, bai, pues bitu torronea. Bai, nik espata bat guziot. Eta konfronta, nutziko izkio gauzak, ez egarro nik. Nei jarraitu amentzatotenok. Bale. Hau beria guan, hau beria guan. Esmeralda bat zekotiko izkio. Eta, jazta beste guztia. Batez ere ekipazioa, importantea. Talen ahora expedizioan denak garrapatutako diamantiari horrozten dut. Bale, hori noa. Upari. Bale, ingotena da, zue jakiteko, ni naizela armaura guztiak endukoet. Pertsonatik uste mazute armaura gabe ni naiz. Bale. Arta referentziatik zetan. Bai, bai, hogena. Osenga, aurrean. Ezin dut, ah, bale, bale. Martínez. Antortxa bat dituz dugu? Nire, antortxak ez. Tertxe? Bai. Ba, bale, bale. Ba, esploratzen. Por cierto, hartu, koetiak hartu dituz dute? Nik leko, eta ez dakit nondik hartu topo dituz. Batzutu, amendik gundilo. Ba, posei ikakatuan azen, uste dut. Ah, utziko, eske, kofria jabeteta dago. Batzuk bestaletik amendikan jundia. Bai, bai, ni investigatzen nahi naiz, Miskal. Ez que, hain aleatorioa da, nik denak separatuta investigatuko nuen. Venga, venga, bale, guazen ba. Eta rapatzen dunak, koordenatu esatia. Hemen behan, hemen behan, hemen behan, hemen behan, hemen behan, hemen behan. Fijo, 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 fijo. Ez dago, ez dago, ez dago. Ai ba. Ez dago, ez dago. Nomaki eskairetetik ertu izatek eta. Ja, ina. Bai, armaura jantzi itetze, esploratzen ibili berba dugu. Bai, bai, bai. Buga, barkatu. Jalasei. Usteat, zehosea, hemen ingurren ibili gala. Hemen nikan igual? Jo, zen ipiko egizte dardu, da, espara, esploratzen. A ber, hau ego hola izaten da. Neri eutziko esan agazo. Zon dioa izaten da. Arazoa, ere zaidea, no problem. Arazoa da, zea,
sortu dala beste bioma batekin zatitu bai, da. Bai, oso guarro sortu da. Ala galdu nazia, toma por culo. Bai, nik argia faltaiat. Ixte zer gare hori. Aba, txusino! Apa, apa! A ver, argila, badaukak argilik? Gaztezkamen daugazu. Vale, bueno, ingo deuna da, beste mat bilatu argila dako eta apoio morala, man. Hori da. Nei jarraitu, nei jarraitu, hemen dikan, a ver, ikuste denun nola zonan bato. Vale, hemen dikan pasai gara, esango nuke. Argila, boa, txoin, gazetiko deu. Nere orientazioa da... Espanyola xeria, eh? Bitxos, kontuz. Hau salleek. Hemen dago. Buah, kusi, formazioa. Txosinio, atea mendik. Utsinei. Txen, liada gigantia. Zoba. Eta, txampiñoa generatu da, eta blokeak... Ezin izen. Osa, nere bizitzan, Minecraften ikusi duten lehenbiziko aldia, hau gertatzen dela, imposible. Ezin izen portala, ezin izen. Minus mila lareunda hogeita mabost, altura minus hogeita malau, minus... Eta gero, positibo, bostunda hogeita bi. Ikusi, eta gozatu, eta sufritu. Osa... Ezin izen. Ezin izen. Nuntza bete, berriro errepikatu dugu zea. Sarrera etorri. Minus mila lareunda hogeita amabos. Altura hogeita amalau. Zatean idatzi. Ezin dizen, eh? Bai, idatzen dugu. Ez puzkau, arkakuz ez puzkatu txampiñoi oso amezez. Ikusteko. Gure tokira eta zure gauzak hartu, bale? Nahi baduzugu txampiñoiak, ni bakin ondaun bioma. Uste demen diara da. Bale, kutxantan daude zure gauzak. What? Ah, bale. Ezin dizen. Norbait gure bila? Haulen hori topeak. Bale, mendikan ikusteat. Handik? Blokiek apurtu lezkeak zera mendikan. Zerri? Siltatx, berda. Bai, siltatx, berda. Bale, orduan, itxan, zean jartzen. Txosinio, segitia zu, junpetatik, zu aurreka segi. Posible da troleatzen jarduntzinak. Hau eitie. Horren behituko itutzeak. Non dauden... Lago jolazten lagunekin eneko. Stronghold guztiak. Ba, nik uste baietz, behaikin zutela. Eta ez badak eraikiko dugu ontxe. Bai, ingo dugu, jarkunaz nigo ontxe. Piku eber bai zute esan, bauken nik ziltatxa eukena. Ala porraz. Hau da, apurtu indituztela zea guztiak. Joder. Bai, hemen behien ikusitea. Bai. Bai, gaina hemen gola bare bai itzalita ziok. Ara bat, zarte pixkat. Earki, suspekain, earki ingok. A ber, hoi ba jarriko eta hemen, eta nederrea, oza, endea zantorretik, danok hemen loin, oza, klikin bentsat. Ba, zeuru hori indetela. Epa, portala mentziok. Baize, gaina bloke hauek, fijatzen mazate blokeak zehona pasadizoan, bloke horiek inoiz ez dira... Ja, bai, egisek. Egoten, amen. Filipoi asko argile, dio. Hala, dek. Ez da gitola, deno... Eskinetakoak ez den, ez, bueno, berdin do. Dana jarri jok. Itxi iten dut beste guztia. Txene, utziko dut bat jarri gabe. Eta portala eraikiko, Bale, bat jartzeko do, hemen gau jartzeko do. Nei itxunako hori akitea. Bale, ura prest, jana prest, arkua prest, blokeak prest, bale. Bale, sartzeko orduan banaka, bat sartzia. Bai. Eta... bai. Eta suerte. Oida, ni botako nahi, sorna? Igual txain, igual zuzuzten egin zaudela ez, ez? Bale, bazpare, arrazoi. Aurreko zuzuten egin, oza, aurreko zerritzarian nahi pasazian. Hil nintzen, da dragoian hiltzea justu hiltzintzen. Bale, respawn pointa jarri zute? Bale, klikatu denak oean, oza, sartu horretik an, oean klikatu eskubiko klika. Respawn pointa hori jartzeko, hiltzen bali mazazte, berri biztemen azaltzeko. Bestela zuen etxian azaldu gozazte. Bai, oia. Ikarri dugu obsidiana eta metxerua, iteko... Metxerua bai. Nahiz portala. Ondo. Bai, metxerua. Bueno, pues, nahiz uzen ean, ez? Bale, orduan, azkenen nola organizatzea. Bale, aurrena sartuko da... Punkitarra, adibidez?
Gure gerlaria. Gerlaria osorta. Ni jungo nitoa, baina zuzenean itxoketan paspare. Bai, ni... Ugitar, bilek sartzen gara. Bai, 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 portala ez piztu, ireki, eh? Irekizak. Portala eindet eta ez piztu inok, favorez. Bale, ireki gold eindeko portala, oi bai, bale? Bai, a ber. Bale, pues, ez di joa. Igual iskineuk en diskok. Bale, txin, eh? Bueno, lasa, iba inaz mentepio. A ber, oain derrepente iteiken. Ez que dakit. Tan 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 tan. Oh. Pues se dijo. Coitus interruptus. ¿Esto funciona tan? Va, eso funciona tan. Pues le da Harry, claro, es que Bichoña, Bingen, zuzeneko baldin zaude, aktibatu duzu. Ah, igual. Igual hoy faltako zen aktibatzia. Usted esan duela behez, ez? Bai... Ez ez digerantzun. Igual, tío... Igual hori zelez... Bueno... A ver... Jode... Iru bideri du da, ez? Bai... Bai, bai, hola, xek... Bueno, bitartez... A ver... Etorri honea atzean, tonok? Bitar utzi hor lan egiten, etorri portalea, amengo portalea... Bas pare, a ver... Aingo dugu tunela, aingo dugu, ez? Bai, ez, o... Nelsan, bai, baukau... Bueno, aritzek zendu itxoiteko... Bat ematek nederreti jumerdi. A ver, neuk guen hau arrelatuzte mitjartin. Bai, portala entzak ni beste zeara, beste strongholean itxik behitzea. Hemen di nundi arten behar leikeat. Ez, baina, ez aldek erreixo, hemen zu eman, eta txai duten toki jangeu portala goia inda fuera. No? Baina nederreti jumerdi ordenada hau eta... Bai, geho linkeauko jau, geho linkeauko jau. Na ustera. A ver. Baina nederrea mango zaituzte, eta gero nederrin behien tokalaizkek. Hori, ezka hori emo, idio oso behien togatzen mazak horrein jesu erdekela. A ver, itxoen ba, segundu atu. Ah, bale, itxoen ba. Buskatu goiat bat. Hale, ustut komponentu zen gara. Tiba, tontxea teako da utortik. Bui, zenek hartu du obsidiana, anik. Bueno, oain, endeko mundura sartuko gara, prinsipioz. Eta hor, gizaki batzu daude, altuak eta beltzak direnena kolorez. Eta horiei begita ez behiratu. Importante. Ez? Gio, dragoia bueltaka jardungo da. Eta hori, pixat kontu zibili, zenbatzutan botaten dintzu bola begitara, zera, bueno, behiratu zuk begitara, gaber segretatzen. Osa, enamora bitea eta zure gana etortzaia, zuk nahi eta nahi ez. Muxi matea putea. Oida, oida. Eta nola, ez dan ez, ba, hoxe. Momentu bat, favorez. Se nik nire buru aurkeztu joan jau, zidia nahi getza bat. Au! Bueno, lasai. No patxana. Vale, pugitar non zaude? Zean, etxin, The Bear Newsen etxeo portalin. Ai, la ostra. Bueno, nik jugo nao berekin, nik jugo nao berekin, lasai, soez egi hor. Vale, txoin, ez que nik uste konpondu dutela. Ah, vale. Ez ez dut konpondu. Zet koordenadatan zio portala? Hortxe esango jat? Minus mille, lare hunda ota bost. Bai, boste hunda oita bi. Boste hunda ota bat. Oita bi, bai. Baile, igualdik, bato bi. Minus mille... Minus mille, lare hunda ogeita amabi. Osa, berkago ez txen, eh? Minus mille, lare hunda ogeita lau. Mila, lare hunda ota bost. Bai. Boste hunda ogeita bat. Eunda iruta mezortzi... Zeran hitz egiten zan? Zeran nire azten zan? Ja, ez dut adeko dira. Te letras sakatu. Han, ez daño bai joa. Itxasontzi baten, estronjoletik kanpora, nara maten, eta ez dakin nora. Bale, izan lehike... Ez. Eta hori indikan ez gara, zitxo. Kero esan... Norda? Arkakuso zeuna. Bale, txin. Gijitz, hartzalde hon. Gari, hemen digantza hode? Bai, hemen txok. Gari, esaten azu ze bloke den exactamente... Txene? Hau. Hau. Txene? Hori? Bale, a ber. Hau. Oia, ene? Ene? Bale.
Hau, ez? Baina bat gainekoa, ez? Vale, beste estronjola, justo... beste estronjola osorik dago, eh? Nahi zute danok onea pasatzen zaituztet. Seatugunaz komando batekin, momentu bat. Vale, vale. Hemen gainekoa de, minus mila lareun da hogeita emeretzi. Jarri dut ditetxatea. Minus mila lareun da hogeita emeretzi. Koma sortzireun da mairu. Altura. Altura, altura da, altura da hogeita maika. Hogeita maika. Bai. Eta, minus hogeita maika. Oia, minus hogeita maika, eta bosteun da hogeita bat. Bosteun da... Hogeita bat. Bai. Vale. Epo gitar iretik zeitek? Bai. Etxai, azestea pasauz dago mobilei. Loko jarriek, reinizia maiat. Minecraft. Bueno, txoin, gauzat inberdo, txistia inberdo, momentu baten, eh? Egon, zoek lasaiz. Ah, ahi bat, dios! Txoin. Txentxen, ez da ezer gertatu hemen, eh? Magia izan dek, magia beltza! Txoin, txistien berdez, jarri berdez, momentu batek jarri berdez arazo teknikoakeko kartela. Bai. Hombre, kaixo, gente, kaixo, tasio, lomisia, kaixo, galei, paiauna, dios. Vale, txoin, eh? Tranqui. Es que da... Tranqui. Ogeita... Zemat... Garrogei. Garrogei, txin. Vale. Onda initzen... Bai. Binion... Koordenatuak dia... Berrogei, oza, bat eskubitarago... Bueno, claro, nire atletikan. Eta... Bat berago, minus ogeita amabi. Vale. Abitu hor... Vale, txin. Sortu da, baina arraro. Bai, bueno, igual bloke bat puzkatu. Ezen da rango egin, rango bat egin. Bai, uste dut. Probatuko esartzen da ber funtzionatzen hon? Bueno. Ona, ondo, bueno. Piskanaka. Bai, bitu, portalan magikoak izortzen dira. Oida, sortzen dira. Danak, Batek tempe favorez. Bai, nikin goia tepe. Indexia postela. Aidek. Aino, aia, untxe usteat, aino bera aiatzen. Berriz izan koordenak, favorez, bazpare. Bai. Minus mille lareun da hogeta bat. Bai. Ota bost. Bai. Bostun da hogeta bat. Oidek. Bale. Minus. Bale, pixkanaka. Turururu. Iota bost. Ez izalto behin inorrek, gano katzea, bazpare. A ber, behin ikantra behin buru bateko segunda. Oiek satisortzin berdituk, eh? Bazeat. Bale, bazpare. Bale, ipresta honean nik hemengo piztuko eta linkeago, mosiu. Baina, igual momentu aten kreatibo maharko justez ez zabat obsidia nahi. Bale, kontxe nintxik. Bai, bale. Hor da. Eskerrik asko aritz. Bator. Bano, epa! Admin jauna. Arriat, ez? Bale. Danok egin dezue eskubiko klik oean? Bueno, lo ingoet. Bai, oida. Baspare, berriro abizatzen. Bai, eskubiko klik oean, oain borrokarako bintzat, eh? Geo gogoratu behin dana bukatzen dugunean, zuen etxetara bueltatzen garenean... No, portala indakun gitarra menean daia. Bai. Ez gizti, barroa elasai, eh? Gogoratu gero bueltatzen garenean, zuen etxetako ohean ere bai klik egitea, ez bestela hemen agertuko zarete. Baspar, eh? Vale. Aizaten dena, abisoan abe gantez. Bai, emik ez daket txerik dako da nahi, espalde sartu gabe da. Tranqui. Metxerik dutzaua, turismo, ja, hartu da, jazta. Txekieta espalde magazue... Espatian, suspeikianetanik baukagu eta hor lase jarri, metxeru bat, metxeru bat. Hortako data. Piste genin ez. Outsurfin. Pistu diat. Bale. Pistuta hemen. A ber, ba. Sartu monauk. Bai, a ber, pokitarra gertzen dan hemen, iru, bi. Falla hendiat, emateunez. Tan izartzen bali monaukoen ireala, igual dikeatzen. Doble fallo. Ah, ez que... Bilan hartu dufako. Vale, kontuek koordena da oso antzeotan beste portal bat daola. Klar, behasik ibilizia bena. Seguramente, otzaiat. Izango da. Vale, hori puzka ingoiat hor dira. Hori puzkabu eta... Baina gertu hau... Eta TP ingoiat. Zer da TP in? Teletransport. Teletransportatu bai. Teleport, joe. Epo, gitar, guan digertu? Nola guan digertu? Osa, gertu ez beste portal bat egin, baina gertu. Hombre, berez portala leku klabaute indiat, baina etzik zehain. Bai, gaina zalein bestekin lotuko zen. Puzka ezu?
Bai, beku puzkaiat. Vale, te pengo izut nere tokira. Vale. Ah, justu... Lomisia egite primer goiure bai. Aber, zertu haberlo tuta hauden. Lomisiare kargo... Bueno. Bai, oin bai. Epa, joei, oide kabili dira da kasuena, eh. Ixo, ne? Kendu ye, zean abaldi maia. Bai, ontsa esan duet. Oh, perfecto, hola bai, hola bai, hola bai. Lantalde bikaina osatzen dira, hue. Vale, eon, berri zeiek tepe. Ber, bai. Ze goixen, zoanea pasau, bisek enduitxeat. Bista. Merzi. Agarren funtzionatzea aldun, azken ego probia. Bai. Ostia, ide berniusk. Kontu zemen, eh? Bai, ikusi joat, ostia hona hartu joat, denengo. Bai, igual... Epa, hemen, bai, mentzaete! Vale, listo. Bai. Vale. Vale, Lomisia sartu da, ez? Bai, bat emat, hilda? Zein hilda. Infernuan, ez que bloke pila bat zehonda. Ez, zeak, debernius egota etxik usteat. Bale, bale. Zer dekori? Bueno, a ver... Bale, itxidek, bale, bale. Hortaz atorren egon eure. Bale, Lomisiari tepe bat egingo diogu igual? Bai, bai, egingo diogu, bai, bai. Bale, bale, eta... Oite, supa. Kontu zerrega bezudan, eh? Kontu, zu hartzen egin eta. Metxeroak inditek, txiskeroak in. Ni izen hau, ni izen hau. Bai, bai. Iepa, iepa. Trampan eroiaiz. Erre guain. Gaba. Lomisia faltada, eh? Bai, oida. Duzpeka janima, opa, manhunt batea. Ura zuan kontra, eh? Ah, errian erosiko dut. Vale. Suspekan naiz eta hau bat atzen maia zea. Guain ite ingo zaitzot. Armadura. Vale. Na, imposilea itotzea. Er, portala presa hor duen, azken nien, ala? Bai, listo. Vale, bai, bortena, no, hode, zein saiatuko da. Ar, pukitar, urbildu pixkat jarri ardian. Ala. Ala. Esan txan, beste aldien nolakoek. Hori, vale, txin, dinaiko, eh? Blokiak berdia, blokiak bai dituzute? Lori, no, ni bai ditut, ni bai ditut, bai. Botatzen nahi nahi, zera, iristen nahi dira. Bai, jazta, ez bota gehiago. Ez bota gehiago. Bai, flotatzen nahi da. Flotatzen nahi da plataforma, así que... Vale, bai, oiez. Eonean. Kontu sartu. Ingo duguna bidia. Bai, bidia indakoen abixatu eta sartuko geha dinaka eta hola, bale? Bale. Dragoia hasi da... Bai, lasen, dragoia ikonin kaso ikizin. Vale, ingotena biko... Bai, biko pasillo bat emazpare, bai. Eta, banaka jun pasatzen, bale? Ez que bestela zuen gorputzan kolizioakin elkar joen gozazte. Bale. Eta pasillotik han segura aski... Bale, txene, ingotena... Bloke pillo dekot nik, eh? Bai, nik, bai, blokiak, eskazol dinak eta tanetik. Bale, kontuz pugitar, aliento de dragonota izu. Bai, ikusiak. Bidienda errazenen abisatu eta banak esartuko geha. Bai, bai. Hileran jarri. Oida, vale, venga, ni azkena. Uepa. Vale, pasilloa bikoa da. Bai. Binon alare kontu zibilio, vale? Bai, korrika izlaino alesuen eskarren ajun, hori da. Importante. Vale, nahi zuten ean. Bat. Vale, bat. Bino. Ah, bueno, eh? Kontu, draoie. Ah, beste bat. Txusinho. Aupa, Txusinho. Sei, Damian. Mea idoia. Aupa, Kakatua. Bai. Vale, ritmo. Azkar kontu zen. Vale, urrengua. Arkakuso. Vale. Plataforma. Arizota. Ni azkena, bueno. Listo, dano que chale. Vale, atea plataformatik. Segi, es que jarraitu bide gorrita grisai. Vale, listo, gari, azkena zinen. Bai, listo ya. Vale, ongi, ongi. Vale. Denak barruan. Vale, sea es beiratu beltze gai, eh? Vale, torriak torretako zea puskatzen lehenbizi, eh? Bai, oia. Hori da. Arkulariak torrean buskatu. Vale, va fuera. Normala naizela goizen da, eh? Xaderrak aktibatzen jarri delako. Otea, xaderren kañero ikusiko gau, ez? Ja. Eta besteok zein dezakegu. Arkurik izan. Zerre ikusten, dana beltzaek. Vale, ordu, ez ja. Vale, bestiok itxoin lasai.
Eta kontuz ibili dragoiaren bolazoekin, eh? Horta ez urbildu, kontuz. Zuzinio eta ez urbildu, eh? Oiek, minasko ematen du horrek. La Rosa horrek. Bate bat iberotu ziok, enda... Zea, Enderman... Xa errak kendu inbesia zer. Bale, nunte... Ahi ba. Enderman mazakat, late emate. Bale, norbaitei Enderman eta zelan zio, urreta etorri. Bale, bat, enbat hilda. Bez? Bai, bai, norbait hilda, hemen ikusten dut. Ni, ba, noia gauzen. Ah, bale, hortza hude, ziristen za, ez? Vale. Bos minutu bine lehenago. Bale. Ez galtzeko, da... Gertan hau, lagatzen bosu ez eze? Bale, ez da nioak pixka laportin dizu, baina, bueno, lasai, geho... Bale, torria, ah, bale, bale, ikustetut. Bale. Hori zuen artean konpondo. Non da dragoia? Hemen goian da, egan. Ez da nio, ez pata, ikusi, ikusi. Pata guztatzeko moduan, eta jana. Torre gora nijoa, eh? Vale, hemen torria falta. Bai, bai nijoa, gora nio, luzena nintxea guztiak. A ber, eskafoldinakin, tita. Vale, listo, botata. Ole, lehenkoan. Vale. Vale, hor gari aizen. Ba, bai, nik txikitetau. Vale, baina ez zutenean... Oain, dragoiai egurra banatu. Espata daukazu ez da, nio? Osele baldin bada. Baten bila dijoa, zea, eh? Enderman bat. Esan, eta ura botako dugu. Ahi da, egin. Kerek asko, tío. Lerrean, Dale, oin. Guai, no, egurra eman. Kontuz aurrian, egan botako izueta. Bale, oin ezpatakin bakarra, eh? Bai. Bale, oin bai fletxakin berriz. Bale, oi da, oso ondo. Dragoiaren borroka. Guatu jateaz pixkanaka, eh? Bai. Kontuz, bolazo. Vale. Pareba jende hilda. Bizitza ardia jetxita. Vale. Azkeneko toki esen nire dira. Nire dauzek, hemen aldaude, no? Vale, la ordena. Bator. Bueno. Bueno, eski, hola. Opa, Vale. Oh! Oh, nara, vamos! Marian el hortu. Opa, Damian! Nearra! Txiripa. Guen esperientzia! Gertu. Bai. Esperientzia lortzeko. Pues ez da, asko lortzen, ez? Ez. Ez da, ez eroi? Ez. Arkakuso norbaiten gauza euskala. Idoia zu... Bai, neri, et. Baina, zulotik ero gai naiz. Nik deko tere ez norbait gauza, eh? Basiotik erori baldin bada galdu intea, eh? Bale. Vale, eta ekan ja importantena, dijo. Bai, hombre, zeute. Ikusi gaina zen lau gitxiken, eh? Hemen engete guai bat hor. Bestia basia, pugitar topo. Pugitar, bino, eskailera, dinbestintzalko ere bai, eh? Bueno, dragoiaren borroka oso azkarra izan da jende asko gendelako, eta oso erreixa izaten da, horrela. Eta orain, irikitzen da horrelako engete guai bat, tonekin, oain, jun behar dira, egalan bila. Orduan utziko dut diegu behi joaten, eta... Zer da arrautza? Arrautuari dragoia nada. Arrautza. Pistoi batekin ateatzen duzu. Bai. Bate maten ere ausek hartu itxu, kasuaria ez? Bate matek arrautza moitu du ez? Bai. Kaskoa daukat. Ez dakin horrena, baina... Ahi behi doia. Zure egual izangoa. Baleik... Eta hori zer da? Iagoz daukat ez dara. Arrautza... Nik ez ditut perlak, eh? Zer da hori? Arrautza nola jasotzen da? Hemen gauza pilo hau da, arkakuzo bezateu. Hemen da, arraltza hemen dago. Bale, egon, trapdor bat engoia momentu baten. Bale, kanarik izatea. Eta guan, desaino azpadiek zadea. Egurra, zer bat egur, nik bi egur planka, zehatxut. Amen, idoia. Nik bi egur ditut. Justu, eskuira. Egurre zeinago guzta. Nik guztekat. Nik ez dago eta egurre. Bale, aber, txoin, eskena zai hartzen ez da gizeba. Oi, dana gartu dituzu? Ah, bain bai. Bai, jazta, bain bai. Bai, espata, bai, nare harku, eh? Aber, segundu bat harkatu, eh? Ai, mierda! Te, egan ateaiz. Ez, egurra bota indut. Ue... Waterdrop, lasai. Baina, hau zer da, lurrean gauden leku hau? Ba, orain on portal ontati jungan leku batera, eta leku hortan... Enderperlak baditugu. Nik iruz eskatu. Vale, farmeatu inberdia denantzako, eh? Jarri bi alturako tetxo bat...
Eta... Baldauek zea hor dia, egurrez emauek, debernioz aharbota. Listo, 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 jazta ez da, ne kontu, ne kontu. Lutin iru daukan bat emaz damen da ona oindik. Ni. Endermenak. Ojo, eskerri asko. Nik, zekan lutin iru a tope. A, jarri ditxo ya trabdorra. Gari, torri endermen batzuk bat, koski hau. Bi jarri ditut. A ber, gu galdintuk iraz gertura. Nio, etxik. Iepa. Nuna, ho, aritz? En plat. Iragan ere txauzea, des? Hau pasein nauk. Gaztezk... Bale, jendean nola bil? Bale, hamen aspira zartu eta jun erakartzen da... Bale... Bale, bestela ez dia berre, trapdorrak jain ditugu. E, gaztezk, atera mendik, atera mendik. Txarrena igual, eraz... Gari hamen bat ziok. Bai, bai, emango txete gurra, torri. Bale, endaparrak... Gitar, ja sartu za? Bai, bai, ni sartu nauk. Ah, bale, bale, ez. Zuakari sartu zaustut, eh? Ba, hemen vale, osea, que portala jen. Vale, enderperla ez da beharrezkoa ja, ze trapdora jarri ditugu, vale? Así que nahi baldin bazute sartzen gara, denak, ja. Nun, sartu non, hemen? Engeta guaira. Torre, zea, zea arroxa. Marra zegoen portala. Eta nola sartzen, eh? Katzen, lutin iru dakotzen. Vale, inberdena da, urbildu, kusten du trapdora hau. Oi, mierda. Vale, bai, bai. Norbaitek enderperra berri du. Trapdor hau, behin bertu nada, irekit, oza, goraka da hola, goraka da hola, urbildu hemen, eta egiten dintzu aplastatu. Eta hemen ja, posplezia ibili, ikusten zu? Ai, bale, aletxe, bale. Bale, hau da erdi trampa moduko bat, eta hemen urbiltzen baldin batzea, urbiltzen baldin manaz portalea zentrora desagertu ingonaz. Ah, bale. Bale. Eta zara, neberreko portala hila izkia bestalde hortan. Hemen ez. Ezan egin zu hori? Hori ditzateku, eh? Lasa ikakatua, Azkar, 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 jun, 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 jun. Hoi da. Eta ja trapdorrak erabiltzen, oza... Lasa, nire katu, katik, katu, katik, katu. Vale, hoi da, hoi da. Batea gugu atxibu, zetron. A ber, hemen separatu merko, gea, porque... Oza, denak elitra bat... Hoi da, etxen. Gitar, higo, etxen. Boazen higotzea dena, guain dikanez gea jetxiko. Nina un blokera jun. Vale, elitra nahi esan dugu, lortzen da benean batek elitra bat... Boi esan nahi non, bai. Banatuko ditugu, la, kontua da, lortzen ikastia. Harri, makurtu. Bai. Hale. Oh, kaixo hartzakuzo. Vale, jun etortzen hemen estruktura honta. Bai. Nik ingoetena da, hemen txautziko ez zuzenekua. Vale. Ni enez jungo bain San Villa, zuei usteko, porque bestela, hori, nahi, esperientzio hori badukaten. Bai. Nik urruti nahi jungo naiz. Artzea ez da problemekan hori momentu. Arkakuso badao zuzenian, bestela? Ez dao zuzenian. Txus, gaideatik dago duzu. Bai, txus dao zuzenian. Txampiñoian blokera jun. Iraitz jun. Txus, amintzen dago. Bueno, lego gaztez. Eta makurtuta egon. Ah, bale, zuzenian natu be. Bale. Txampiñoian blokera. Zuzenian da bien. Makurtu. Matematez, jateko ebal dauke. Zorra. Ezartu. Bai, idoia iba. Ah, bai, endermanak ezin dia hil ez gezis da esarkuz ez. Espatakin edo esperakin akatu behar dira endermanak, eh? Hori bai. Artu dituzu? Bale. Bueno, nik etxerako buelta egingo dut. Oin idoia, txampiñoian blokean jarri? Bai. Eta makurtu? Bai. Eta oin zei hor barrura. Eta dragoiaren zea... Dragoiaren arrautza hartzeko... Zabatekin. Epa. Ezke. Joder. Ez geratu danok orgoian. Bai. Ezela, etortzen dianak ero egiten dia zuzenean. Hoi da. Bueno, a ber, ze... Bale, orduan, esploratzen hasi aurretikan, esango dugun araua edo izango da. Jake elitrak dien jokontako elementu garrantzitsuena eta erakargarriena, bakoitzak beria aurkituko du, eta bigarren bat aurkitzen baldin badu, utziko du spawnean, hasiera batean, bale? Eta ja, denak bakoitzak elitra bat daukanean, oza, denak dakagunean elitra bat, orduan ja, aukereongo da, pos, bi eukitzeko, reserban, edo dena delakoa. A ber, txuzea, idu ja, atzean? Zer? Traste gehiago. Eta ideala, elitra bat zer da, baina. Bueno, behungo bat dena batean, zike basai. Bale. Eganiteko, bueno, egalak, bai. Vale. Vale, orduan, bakoitzak egal bat eta animo eta suerte asko. Vale, ba, nik bakizu egin duan zuek horti jontzen bitartean arrautza laportuet. Zela funtzionatzen da, litra zela bilatzen dugu. Txen,
Gaztelu mouko batzu daude. Claro. Join. Eta barku bat egoten da gazteloien goian. Vale, raid bat egingo dugu. Elitrak propulsio gabe. Horren barruan, kuadro baten egoten dira egoak. Egoak hartu, eta... Bai, alare, elitrak ez erabilio menua indikan. Ze bestela, seguraski bazio horaz, mozazte. Elitrakin bakarrikan planeatu indatxeke. Baldi bai juzuten koetiak, orduan bai egan indatxekela. Vale, ba... Markatu, momentu bat. Raida egingo diogu txusin hori, berak zuzenean jarraitzen duela, eta hurrengoan gehiago, oain txusinak inuzte izatu zen. Venga, gero arte, adio! Ostia, ni ustea topai atela ze, ose. Ja. Vale, etxea bueltatzen nahi dezutenak, ona etorri zeaten tokian, dauk, inbertu.